ni egoera izanik asko oso naturalki etortzen naiz alako tokietara, txikitatik etorri naizelako. Eta gaur esan behar dugun gauza bakarra da, honek frogatzen duela herri honek dituen baliabideak, baliabide intelektuala, baliabide industrialak, giza baliabideak, eta beraz guk gaur ona gatoz berriz ere gure arrotasuna adieraztera, hau herri txiki bada, baina munduan punteroa den herri bat gauza askotan, ez? Eta orduan egiten dugun erreflexioa da, halako baliabideak edukita Euskal Herria burujabea izango balitz, argi eta garbi dagoela Euskal Herria jendarte oso aberatsa, oso justoa eta berdintasunean oinarritutakoa izango zela, eta beraz gure ustez Espainiar Estatuarekin lotura mantentzea hipoteka bat besterik ez direla. Gu hemen ikusten den bezala oso herri garatua gera eta horretarako burujabetzaren bidea egin behar dugula.